Hemeretzi garen korrika lasterketaren garaia da. Gaueko bietan bakarrik zirezte bide bazterrean lekukoaren zain. Herririk herri aurrera doan, pausorik pauso euskaran. Hemen itxoiten gauden gubian, Siberu aldean jadan. Bi iru gradu euri andanan, zer espero zuen aran, zerbait aurrera ateratzeko, sufritu egin behar da. Kamioneta entzun eta jarri zait, oilo ipurdiz azala, korrikak pasa baitu gailurra, zein itxasoko kresala. Biok batera lekuko hartu, behar dugun bere ala, baina oiuka ariko gira, ehun bagina bezala. Zapatak jarrin prakan estuak, etxetik zenbat alegin, une honetan esforzua eren, nahikoa behar da egin. Naizta kamiona jo etorriko den, segitu behar da harin. Herri txikitan pausorik pauso, euskara ere entzun dadin. Batzuek uste ez duten arren, naizta dugun mila traba, Siberun ere euskara ikasten, iragan dugun bolada. Hau gurearen metafora bat, izanen da behar bada, irri batekin joanen gira, guetzi gau eskolara.